Arraizaltzaile irri fartxu bat, mantal zuri bat jantzia, gertutasuna behar du saltzeak, politikak distantzia, baina zu bizi zinen ez bata, besteari erantzia, lezio on bat eman zenigun, eta badu garrantzia, irrifar baten sartzen direla, lana eta militantzia. Euskal Herria izanagatik, anitxaso gazi geza, inoiz presorik ez izatea, hori zenuen ametsa, mariskadetan argitu asmoz, gure egoera beltza, bukaera arte egin zenuen, zure ideien defentsa, amorerik ez ematearen, eskerrik asko Andresa.